Kaixo, Joanes naiz, Errotxapean bizi naiz eta 17 urte ditut eta Errotxapeako gaztetxeko kidea naiz. Kaixo, Beñat naiz, 21 urte ditut, Errotxapeakoa naiz baita eta gazte asanbladako kidea baita naiz. Errotxapeako gaztetxean gaude, Errotxape auzoan kokatzen den gune autogestionatuan. Zehazteko Artika kalea 28 kokatua. Leku hau alternatiboa da, esan barko nuke, ez dakit. Proiektu desberdinak sortzen diren tokia da, eta sistematik kanpo dagoen gunea da. Eta hori gehien bat autogestioa lantzen saiatzen gara. Auzoko gazteok parte hartzen dugu gaztetxean, baina gaztetxa asanblada gehien bat gazteen presentzia dago, baina baita ere intergenerazionala da eta edonor parte hartu dezake. Eta antolatzen ditugun hitzaldi, tailer eta ekimenetara mota askotako jendea etortzen da eta oso anitza. Urriaren 6an autodefentsa eguna ospatuko da eta egun hortan egongo dira eztabaida batzuk eta tailer batzuk gazteentzako eta helburua Iruñerria mailan gaztetxeen beharra ikustea da eta gaztetxea indartzea. Iruñerriko gaztetxe koordinadorak antolatu duen lehenengo gaztetxe autodefentsa eguna eta arrakasta duen. Eta zuzendua dago Iruñerriko gazte guztiei. Ni uste dut gaztetxeak berak eta gaztetxe guztiak autodefentsa eduki behar dutela bere buruan edo ez dela aztu behar, zeren azkenean daukagun sistema beti gaztetxeak zapatzen dituzte eta ez dakit. Datorren urriaren 31an izango dugu epaiketa administratibo bat, zeinetan auzoko 3 gazte epaituak izango diren, eta bertan salaketa orain dela 2 urte Lakaixak Iruñerriko udalak eta Taller San Pedro jarri zuten, Junta de Compensación deituriko batzar batean, eta izan genuela pasaren urtek 2017ko maiatzaren 8an epaiketa bat, baina bertan epaiak erabaki zuen epaiketa atzeratzea, eta hori da gure egoera. €40.000 iritsi dira kosta judizialak eta Junta de Compensación hori esaten du okupatu dugula nabe guztiak eta solar baten moduan ez dakit judizialki solar bat izango baliz bezala dago eta hori ez da egia, gu okupatu dugu bakarrik nabe bat eta gu ematen ari diogu bizia toki honi, zeren orain dela 10 urte toki hau hila zegoen, zeren hemen egon zen enpresa bat autobusak margotzen zituen eta gu ikusten dugu tokilei bizia eman behar diogula eta horregatik okupatu genuen. Orain dela 2 urte okupatu genuen, baina orain dela 4 urte auzoko gazteok Errotxapean zehar analisi bat egin genuen eta ikusi genuen gaztetxearen beharra eta emaitzak ikusita orain dela 2 urte 2016ko irailaren 3an erabaki genuen nabea okupatzea. Egin dira desde kontzertuak, ekitaldiak, tailerrak, hitzaldiak, antzerkiak, baita bazkariak da egun polit bat, nire iruditzen zait el Día de No Tan Jóvenes, ez zain gazteen eguna, elkartzen direla
200 edo 300 auzoko gurasoak, eta hemen bazkaltzen dute eta jartzen dute musika eta ondo pasatzen dute. Ez dakit. Eta gero baita ere, orain dela pasaren urtean egin ziren hemen Euskal Herriko gaztetxe topaketak, zeinetan parte hartu zuten Euskal Herriko gaztetxe guztiak helburu zehatz bat egin zela autogestioa lortzea. Okindegi komunala dago, zeinan dago pizzeria komunal bat, eta asteazkenero elkartzen gara pizzeria hortan. Eta gero beste proiektuen artean badaukagu rokodromoa eraikitzen ari dugula, eta gero baita ere herri antzokia, igandero egiten ditugula zinemak, eta igandetan 8. Gero baita pentsatuta daukagu liburutegi bat egitea, gu baita ikasteko eta zerbitzu hori emateko auzoari, eta ez dakit. Eskaintzen diguten aisialdi guztia, aisialdi horren oinarria da ekonomikoa. Zinemara joaten zara eta beti dirua, edo joaten zara nunbaitera eta beti eskatzen dizute dirua. Ni uste dut gune hauetan, uste dut aldrebes izan beharko litzatekeela. Gauzak egite ditugu gazteria hobetzeko eta gure egoera hobetzeko eta auzoa baita eraldatzeko. Astero egiten ditugu asambleak, zeinetan gaztetxe asambleak erabakitzen ditu hartu beharreko erabakiak, eta gero gaztetxe asambleaz aparte badaude lantalde batzuk, lantalde estrategiko, aisialdia, komunikazioa, obrak eta lantalde bakoitzak baditu bere helburuak eta egiten du nahi duena. Gero hori bai, asamblearekin kontsultatu eta asamblean onartzen baldin bada, jarduera hori aurrera ematen da. Asambleak ostegunean 6 dira, ea gazte gehiago etortzen diren. Aisialdiko lantaldea dago, eta lantalde hortan antolatzen dituzte antzerkiak edo komunikatzen dira jende desberdinarekin aisialdi alternatibo bat sortzeko auzoan eta gaztetxean. Eta beti saiatzen gara auzoko kolektiboak parte hartzea aisialdi horietan, eta gero auzokoak ez baldin badira baita ere Iruñerria mailan parte hartzen duten kolektiboa. Zenbat gaztetxe desalojatuak zein izango. Epaiketari begira antolatu ditugu hainbat ekimen, zeinetan desalojo arriskuaren mehatxuan gauden, eta horri aurre egiteko gure egoera sozializatzeko hainbat ekimen antolatu ditugu, eta izanen ziren ostiralero kontzentrazioak Basa Jauntadenaren ondoan, Lakaixako Martxelo zelaietan. Gero urriaren 20an Iruñerria mailan egingo den bizi martxa batera, gaztetxeak autogestionatu gaztetxeak defendatu. Lelopean, ez? Bai. Eta gero urriaren 27an baita ere badago deitua Nafarroa mailan manifestazio bat goizean. 12an, aterako zela Retxapago gaztetxetik, eta falta baita esatea ostiralero kontzentrazioak baino lehen kale jirak egingo ditugula baita auzo mailan, eta gehien bat auzoko gazte eta auzoko jende guztiari, ze auzo proiektu bat da, eta bizirik iraun nahi baldin badugu, guztiok jarri behar dugula zerbait. Eta gero baita ere Iruñerriko gaztetxe eta gazte asamblea guztiei deialdi egiten diegu. Eta hemen gaztetxean parte hartu duten kolektibo guztiei. Koagu Twitter, Facebook eta Instagram. Instagram baina ez dugu asko erabiltzen, ez? Sobre todo Facebook eta Twitterrean hor zabaltzen dugu gure informazioa. Eta gero bestela, ostegunero egiten ditugun asambleetan. Bai.
orain gu gabiltzala hori desalojo arriskuan edo epaiketa daukagula 31, baina Lizarrako gaztetxea baita urriaren 11 uste dut daukala epaiketa, eta hori, elkartasuna beraientzako.